Egun guztioi eta eskerrik asko zuratziaren. Gazte bat gehiago ez jasartua. Behin baino gehiagotan esan dugu, momentu historikoa bizitzen ari gara Euskal Herrian eta horren lekuko da egungo testuinguru politikoa bera. Estatu espainol eta frantsesak ezarritako Markos aplikatzaileen agorpena geroz eta nabarmenagoa da bitartean, geroz eta ozenagoa da herri honen hitza eta erabakia errespetatzeko aldarria. Gazteok urte luzetan konpromisoz antolatu gara pertsona aske osatutako herri aske bat eraikitzeko. Eta erronka politiko berrien aurrean ere erantzukizunez jokatuko dugu. Euskal Herriaren aitortzara bidean ezinbestekotzat jotzen dugu eskubide zibil eta politikoak bermatzea. Gaur hemen bildutako gazteok ordea, lehenengo pertsonan bizitako eskubide zibil eta politiko horien urraketak salatzera datoz. Gogor arguiatu nahi ditugu Euskal Herritarron nahiaren kontrako norabidean kokatzen diren hurrengo gertaera. Azken hilabeteetan, onartezina diren eraso ugari pairatu ditugu. Jarraipen iraunkorrak, telefono bidezko mehatxu deiak, jipoiak, bortxazko galdeketak eta orduetako paiketa izan dira gure egunerokoa baldintzatu nahi izan dutenak. Jakin badakigu gertaera hauek ez direla berriak. Gazteria beti egon baita errepresioaren jomugan. Atzera begiratu eta azken urteetan atxilotutako, torturatutako, espetxeratutako eta zerrenda beltzetan agertutako gaztean dana ikusi besterik ez dago. Gazteo gure gain dugu Euskal Herriko prozesu demokratikoa muturreraino egikaritzaren ardura. Eta lan politiko hori baldintzatu asmoz, estatuen martxan duten makinaria errepresibo guztia. Pertsona eta sujeto politiko bezala deusestatzea eta gazteon artean beldurra edatzea besterik ez dute bilatzen horrelako presio mekanismoekin. Historiak erakutsi digu ordea, ez dutela lortu eta orain ere ez dute lortuko. Inoiz baino arrazoi gehiagorekin arbuiatzen ditugu horrelako gertaerak. Onartezina da konponbide politikoa gauzatu asmo dugun une honetan gazteon kontrako jasarpena. Behi egiten diegu olako gertaerak pairatzen dituztenei publikoekin eta salatzera. Era berean, gure helburu politikoetan berretsi eta borrokan jarraitzeko hautua egina dugu. Ez duzue lortuko herri honen motore den gaztegi itzaltzea, gurekin jai duzue. Jarraian, hemen bildu garen, lau gazteon testigantza labur bat botako dut euskaraz eta gazteon. Iraidele Jarreta, 22 urte, Basauri. 2010ko ekainean, kalez jantzitako poliziek mehatxuak egin zizkioten kalean bertan. 2011ko uztailean, Irlandan zen, ingelesa ikastera joan da, eta bertan poliziaren telefono dei bat jaso zuen mehatxuka Euskal Herrira itzultzen bazen atxilotu egingo zutela esanez. Bitarte horretan, jasarpena etengabe izan. Andoniak ezolo, 25 urte Dima. 2009tik jarraipenak eta mehatxuak. 2011an, baserri inguruan baitu zuten, kolpeka eta mendira eraman. Kolaborazio eskaerak egin zizkioten. Kontrola jarri dituzte beren muturren aurrean, bera nuzebilen jakin. Galder Barbado, 18 urte Amurrio. 2008an, gauez, kontrol batian geratu zuen Guardia Zibilak. Ordu betez, mendian izan zuten jipoika eta galdeketa egin zioten. 2009an Amurrion, ertzainek geratu eta hileak kendu zioten eta horrekin batera atzamarra ahoan sartu ADN-a hartzeko. Aurten, kotxeko sarraian kola ipini diote eta kristalean jodete idatza. Jarraipenak eta kontrola etengabea. Gotzone Bizburu, 23 urte, Zora Luze. 2011ko maiatzetik poliziaren jasarpen etengabea. Etxe aurrean, kotxe bat, kamera batekin, sarrera irtera guztiak kontrolatzen. Esatea, hemendik aurrera badakigula halako kasu gehiago ere badirela, eta hauek biltzen hasiko garela, eta dosier bat osatuko dugu kasu guzti hauekin, eta emango dizuegu bere egin berri. Testigantza hauek entzun eta gero, hemen bildutako eragile politiko, sindikal eta sozialok zera adierazi nahi dugu.
gazte independentistek jasandako jazarpenak argi eta ozen salatu nahi ditugu, hori lehenengo eta behin. Jazarpenok jarduera politiko antolatua ez ezik, edozein gazteri dagokion bizimodu normala garatzea galarazten diete. Gazte hauen oinarrizko eskubide zibil eta politikoa jarduera politiko publikoa garatzeagatik urratzen ari dira. Oinarrizko eskubideen urraketa horien atzean daudenak polizia indarrak izatea bereziki larria iruditzen zaigu. Beraien buruari herritarren segurtasuna zaintzeko funtzioa ematen diotenek arrazoi ideologiko gutxengatik, alegia independentistak izateagatik, Euskal Herriko gazte sektore zabal oso bat ikararazten eta jasartzen dute. Ustezko zuzenbide estatu batean, nekez uler daiteke poliziaren erabilpen politikoa. Are gutxiago, sistemarekiko asaldatzea adierazten duten gazteak kontrolpean izan eta jasartzeko. Euskal Herriak fase politiko berri bat bizi du. Gatazka politikoa behin betiko konpontzeko politika. Azken urtean, Euskal Herriko zenbait eragile politiko, sindikal eta sozialok gure indarrak bilduz egoera politikoa konponbide prozesura eramateko ekimen ugari gauzatu ditugu. Ekimen horietan, eragile horien artean, gure artean gazte independentisten protagonismoa azpimarratu nahi dugu. Eta bere jarduera armatua behin betiko amaituz, bake eta normalizazio politikoa lortzeko abagune aproposa sortu du. Baina oraindik badiraute iraganaldira itzularazi nahi gaituztenek. Blokeo egoerari lotu nahi gaituztenek ez dute bake eta normalizazio politikorik nahi. Gaur egun, Euskal Gazte Independentistak jarduera politiko publikoa izateagatik jasartzen dituzten polizia indarrek ez dute Euskal Herrirako bake eta normalizazio politikorik nahi. Ez da beraien arduradun politikoek ere. Horregatik gaur hemen bildugaren eragile politiko, sindikal eta sozialok gazte independentistei gure babes guztia eta beraien jarduera politikoan aurrera jarraitzeko adorea ere eman nahi diegu. Pentsatzen dutena esateko eskubide osoa dutelako. Esaten dutena egiten saiatzeko eskubide osoa daukatelako. Biltzeko, antolatzeko, adierazteko eskubide osoa daukatelako. Edozein herritarrak bezalatzen. Gure babesarekin batera, beraien jarduera politikoa askatasunez egin dezaten ere, gure esku dauden bitarteko eta baliabideak eskaintzen dizkiegu. Gazteok elkartasun formala baino gehiago behar dute eta. Euskal Herriko gizarteak bake egoera iraunkorra ezagutu dezan, beraien burua oztopo bilakatzen ari diren hoiei Euskal Gazteria bakean usteko eta jarrera antidemokratiko oro bertan bera usteko exijitzen diegu. Halaber, gazte independentista hauei egunerokoan pairatzen duten egoera epaitegietan salatzeko eskatzen diegu.